Maïté Saïtouda Lako. Loulou éléphante tipiak, Amari beti eraitendio. Maïté Saïtout! Bainan ama éléphantea kuriosada. Beti galderak pausatzen ditu. Sendako maite nauzu, galdegiten dio. Maite Saïtout handiena zarelako. Eta azkarrena! Eta azkarrena zira musikan eta gimnastikan. Hori bakarrik? Marmarikatzen du amak ampula aldatzean. Ez, maite Saïtout ere bizikletaz promenatzen bainauzu. Eta ere baitakizu xablezko gazteluen egiten. Luluk erraiten du. Ez duzu deus ulertzen, esplikatuko dut. Entzuten? Maite Saïtout, zeren eta, nere amazara, ala? Egun amak ez du deus galdegiten bere lulu maiteari. Tinka bat egiten dio eta Maite Saïtout lulu erraiten dio.